Bator, ez da? Martxan dago gori. Helmholtz, ETV1. Lanerako bizi edo bizitzeko lan egin, hori bai, lana eta gero bada bizirik. Honek, katxarro danak destripeu, da barrukek... Destripau. Ez hainbeste haino ez da izaten konpontzen pixka bat. Txuti bidelagun hartuta, Donejako bidea egiteari ekin dio Gregorio. Ez nuen lehendiko asmo hau, baina gero nahiko ondo nola aurkitzen ditzen da zehozer pentsatzen hasi eta ba. Eta aiatzen bagea, inaldio promesaik santuai. Nik guen diokon ez diot eskatu. Zeratik pentsatzen dut eskaera pila bat eukiko dula eta danantzako. Nahiko lan izango la danak asetzen, Eibarren, hola diote. Agirre, konpondu ezin badu? Bota, sakarrontzira. Zer, gauzasko arregletzen da honek ala? Go! Bai, zarritan. Honen diru ekarri eskotan arlazen juke. Hoito gordat. Lehenengo asma nola den. Da gero, eskua sartu merezi duen tokian. Eta igandero, beste makina batekin aritzen da, signe proiekzionista ere bada. Buenos hasta luego. Santiagorainoko bidean 11 xelebrekeri eta bitxikeri bizi ditu Gregoriok. Koreanokin egon naiz koreano. Nik ez nien ulertzen da eanei ez, baina oso kariño handia hartu zioten Txutiri. Jubilatu osteko bideak gaur bi errepidean. Frantzia, Irlanda, Murtzia, Kanada, Alemania, Italia, ara, Gipuzkoa, hauxe behar du gure Gregorio. Gregorio Zabalo, Zumarragarra, 70 urte, duela bostetik jubilatuta. Beti gustatu izan zaio Gregoriori bazterrak ezagutzea, eta orain, konpainia bereziarekin ari da Doneiako bidea egiten. Txuti izeneko astoa du bidaide. Egunon, Gregorio! Zemuz? Ondo? Ja, gauzek prestatuta? Bai, ontsa, enitzen bai. Goizean gainea, zortzirako, bai, hemen moitu gara da. Moitu gara da, hola. Zemuz goaz, bidea zemuz? Ondo, oindikon oso ondo. Oindikon ondo. Zezen bagarren eune deu, Gregorio, ja? Behatzigarrena. Andrea ez ziten asko animatzen. Bildurtu iten zan edo eta izer. Eta, bueno, bai dana ez tezuingo, eta ez da gizer, erdia inda geratzea hobe izango duzu. Oain, Andrea, etorri zaizulako, baino, oain arte 900 bik mano sekretu, makina sekretu kontatuko zizkizun aspai. Bai, beno. Belarrik eskarrak handi dauzken, eitzeko danak. Bai, zuti pintzeitu horretik jarri nion Txuti izena. Ni jarritakoak Txuti izena. Eta zuti jartzeitulako belarrik, klaro. Ez da belau. Parixak hemen dano korre, Bai. Keixo pixabat, a ver. Ixo egiten duk hemen. Ni, hemen, Jesus Mari, dizimue kontroletan, zer ba? Hemen ez da eskapatzik. Zer, liternie apurtute? Liternia apurta bat da. Zer, gauzasko arregletzen da honek ala? Go! Bai? Zarritan. Honen diru ekarri eskotan arlazen juke. Hoito gordat. Ni ofizioz izan naiz irakasle, dibujo teknikoren irakasle. Eibarko eskola armedixan, 52 urtez. Eta oain, jaunari ezer jubilatu egin naiz da oso pozik. Hau da, garai bat, ere bizitzako garai bat oso aberatza. Ederra, netzako ederrena gainera. Que si puedo tocarlo galdetzeu. Se llama Txuti. Qué majo es, Es que lo hemos visto por allí. Claro. Sí, hemos venido aquí a desayunar y... Mira. También venimos a Sí. desayunar. ¿Qué pasa? Claro, zu konbertitzen nahiko zea, bihurtzen nahiko zea bain Gregorio, estrella. Hemen bideko estrella, No muerde. Ni ez da baina Txuti bintzat, bai? Txuti bai, baina Gregorio ere bai. Claro, bidean igual juten geha, bakoitze bere pausotan da. Gero, iristen gehanean albergetarata, ezagunak, han egoten die igual gu baino leheno helduta batzuk, eta txaloak eta izaten ditu Txutik. Europa guztian eta Europatik kanpoare badia. Guantxe, izaizkizu, argazik atez. Bai. Egunon. Egunon. Badakitzi, irratizek eta telebiztak guztukoa gozuzena, baina benetan guztukoa Organua da. 16 bat urte izango dira, Urbindu zen ere ondora Helmholtzeko sortzaile bat. Ikusi zuen nolako radixuak eta epokakoak eta etorri izan eta esan zidan, oie, zu Jesus Mari, nik organo batzuk dauzkat eta Helmholtzekoak eta
ez dut gogotik basura bota. Hartuko zeneko ezoeke aratxe piezok eta bari. Bueno, bale, hasi ninten ikasten ze demonte zeukan barruan nola funtzionatzen ziren, zer zan jamon eta abar. Eta gaur badakit, buruz gainera, gauza asko. Hasta luego. Bideko elkartetasuna eta oso alaia eta oso polita da. Esperientzi polita da oso. Ia 800 kilometro eta 31 egunen ondoren, Gregoriok eta Txutik, Jose Pilagun, lortu zuten euren helburua. Abuztuaren 30ean abiatu ziren horreagatik, eta urriaren lehenerako Santiagon ziren, asmoa edo promesa bete duenaren poza aurpegian zutela. Orain etxean dira hirurak. Txuti, Gregorioren ilobak ekarri zuen bueltan karroan sartuta, eta Zumarragako zelaietan dago, abentura berrien zain. Roncesvallesen hartu genduan, bidai hau egiteko, kezka apur bat ere izan zan, luzea ingo zalako. Bidean ere izan ditugu, bai animo apranko, orain eskarra Santiagori ondo heldu beralako. Jesus Mariren denbora basak bizitzeko lesio ederrak ere badira. Tramankuluak zein pertsonak zaharrak izanagatik oraindik badute bizitzarik. Lagundu bestei ezer buelta eskatu gabe, izan kuriositatea, jakin mina beti eta batez ere egin guztia umore honez.